Bueno, arratsaldeon. Bueno, horreneko puntua da azkeneko plenoko aktaren onarpena. Adierazi hor, akta bertan arazoa dago, eta da alkate eta zinegotzien liberazio eta ordainsari dagokionean alkate horren liberazioen kopuruak ez dira ondo azaltzen. Agertzen dira bi kopuru, alkate hori laguntzeko bi zinegotzien liberazio dagokionean, eta kopuruak agertzen direnak aktan dagoela 22.511,95 ez daude ondo, hori baina bajo egalako, aldaketa izan ditzake, kopuru horren ordez, 14.755,55, aldaketa hori egitea. Bakari kopuruak bestia, porcentaje horren ondori esatzen den kopuruak bestia hor martan agertzen denak, zuzenketa hori egin da, ez dakit kartakin hauso adima gode, bestia hori onartze dut, eta onartu zait. Bigarren puntua, eta apur bat legeak horrela geratzen gaitulako, administrazio publiko bezala, 2018ko inventario eta kontu orokorren onarpena egin behar izaten da, hori kontu guztia diantzeko, eta azkenean, prozio behar izaten da, azkenean garbi izan da, 2018ko urte osoan zestuako udalak izan duen jarduera fiskal guztiaren istia. Itzeatan esan da, hori positiazio guztiak egin dela kontutan hartuta, eta itxita horra kontutan hartuta, hor puntuan jartzen da epe bat, inok reklamazioik baduelo, ergorak bat ondalako, hori arrazoen batik, hori egin da, ez da inolako reklamazioik eman, eta orduan izango ditzake onartzea. 2018ko zesto udalaren transizio fiskala, azkenean kontu orokorrak, eta inventario hori onartzea, eta gero bialidarreko lekura bialtzea. Eta 2018a itxitzat ematia. Beste irabe da, legeak jartzen du, eta tramite bat, onartu beharko nuke. Horren kontrako besta hor, onartutzat ematen da. Hirugarren puntua ere, antzekoa da. Batez ere, urtero, eta hemen azkenean konbeni hitzarmena, udaletxetako lanbide eragiten dira hitzarmena udalitz, urtero, udelek bere bizpira hartzen ditu, urtea hasten ganean, batez ere da soldatari dagokiona eta soldataren urteko igoerari dagokiona. Orduan, urte hasieran udelebeak sindikatu egin duzituta, eta sindikatu egin duzituta, eta sindikatu egin agosten du. Baina, 2,25ko soldata igoera proposatu zuen, udeleek proposatutakoa, zestuko dalien ere, ontzat eman zan, eta hori 2019ko urtarriletik aplikatuta gago. Aldiz gero, hor badago beste aldari bat, eta da estatuari dagokiona, eta estatuak baita ere bere udal administrazio guztietarako ere, daukan aldagaia da, urtean bertan, eta kasu honetan adibidez 2019ko estatuko barneko guztiko gordina, 2,5-tik gorako igoera izan baldin badu, administrazio publikoa eta administrazio publikoko langile guztiei 0,25ko igoera aplikatzen zen.
baina hau ez da atzera eraginkortasunez egiten, hau aplikatzen hasten da, uztaldearen lehenetik. Orduan, makroekonomiak bai hori hau 2,5-etik golako bana produktu honen iguera izan duen, estatuko ekonomiak, eta hori aplikatu egiten da, eta esan nahi du, langilei, uztaila batetik aurrera, lehen 2,25 azken 0,25 egiteko zen iguera. Orduan, hau ere, tramite kontua da, arrazoi bizka dago eta kontrari bizka dago, onartu izatik nago duke. Eta laugarren puntua da bizkatikoa berezilea, eta da, ondakin bilketa sistemari buruzkoa. Aurreko legealdian, hor, eztabaida bat, bakizuet 2014an, zestuan ondakinen bilketa sistema aldatu egiten da, jartzen da alako sistema mistoa, atezatekua eta edukinontzien arteko sistema mistoa horreitzen dana, sistema bat hau nabilen. Eta hori, 2014an adostasun baten bueltan, eman zan, ondakinen mai bat lanien bilizan, eta sistema aldatu da, eta sistema horrekin hasi ginen zestuan funtzionatzen. Beti ere, mankomunitatearen implikazioekin, eta bar. Gero, 2000 eta guztian, legealdia aldatzen da, eta udal gobernuak apur bat, ezberdinetan, eztabaida garrila eta iritzi guztiak dira errespetagarriak, baina, erabakitzen du. 2014an aldatutako sistema hori, igual berriz aldatzea eta edukiontzi bidez ondakinak biltzeko sistema kontrolatua jartzea. Orduan, eztabaida hontzan, eztabaidakin, eta kontua da, 2016ko maiatzaren 26ko plenuan, 2014an martxan jarritako sistema berriz aldatzea erabakitzen dago. Gero, ez gara, zoin azartuko, eta kontua da, legealdian aldaketa hori ez da gauzatzen, eta kontua da, berez, pleno hartan hori gehiengoak erabakizunez, berez erabaki hori indarrian dago da. Indarrian dago, eta plenuan erabakitzen dena esan dezagun, lehen nola da, momentu honetan, erabaki hori indarrian egokiak, zentzurik ez du, sistema aldatu ezko akimaz esakitzen aldatuko, eta jakina, duke hori ez gaudi sistema osaldatzearen alde, eta zueko posizio bezala ere, esan bezu egiten ere, esko sistema goitzea aldeko ezak, edukinantzien sistemara bueltatzea. Horren puntua izango litzake, erabaki hori bertan bera guztia, zehazki, lehen hortakoa eta hemen dago, eta bertan pleno hartako eta ezberdinak jasotzen dira, baina zehazki irabakia bi irabaki hartu zian, puntu hartan, eta bada gaur egungo gaikako ondakinen bilketa edukiontzi kontrolatu bidez ezartzea. Hori izan zen erabaki bat, eta gero bestia gabe bat. Erabaki hori erdiko mankomunitateri jakinaraztea. Horren, izan horitzake, bi irabaki bide, bertan bera guztia, zentzuk ez dakelako, eta kontra esan adalako. Orduan izan horitzake. Horrekin lotuta, eta jarraituta egia da, 2014an bilketa sistema aldatu arren, ondik bilketa sistema honek hobetzen margen aplikatuta, eta hori garbi izan behar da. Mankomunitatearen datuen arabera, zestua da, aiztaran zabalek arazo batzuk izan ditulako, eta azken datuen arabera, gure akatz eta gure usuniakin, zestua da hondikan, baldintza edo ezaugarri honenak, gaikako bilketako buruan, porzentaj aldetik, eta baita ere, biltzen den kopuruaren karakterizazioa. Zestua dauzka datuik honenak, erdiko mankomunitate osoan. Egia da, datuak ez dira txarrako nabia, baina ez dira beste mundikuak. Deba ego baialako herri batzuk eta konparatu ezkeo, edo beterrik herri batzuk konparatu ezkeo eta baina ikuskoan bataz bestetik gora gaude. Baina ez dira txarrago
oso datu bestia, baina baitatu honak dira. Esan nahi, gurrariko mankomuniadeko beste errentakoak dira datu, txasen gara izan. Orduan, eta gero, baita ere, batez ere, sestuan herrigunean, herriguneko bilketa nahiko ondo da, emaitza honak dira. Gero, daukagun arazoa da igual, sistema bera, bidoien bidezko sistema egia da, garestia da, bi aldiz jarri eta kendu inbera dago. Horrek esan nahi baita ere, garraioari dagokionean kilometruak ere, pixkan bikoiztu egiten dira, hori hor dago, eta horre buelta batzuk batean ez zigu. Baina, bilketa berri dagokionez, emaitzak esan dagoak, emaitzak txupuna dira. Ezin dugu oso berdinen zan landaguneen gatik, batez ere, iztarnatua, gobekoa, eta gero guk apartea, zestuan hemen, suimusun, ustalari intzak, eta kasu berezitarako daukagun bilkuna horiek eroritago. Hor ja badakigu, mankomuniade gara esan da, horko inpropioen kopurua ehuneko 5 gorakoa. Horrek zer esan nahi. Inpropioen kopurua ehuneko 5 gorakoa denean, hori automatikoki errekusatu dutzen da. Horrek esan nahi du, interpintio behar daukagula eta dugu batzuna bertizkigu. Orduan, udara gaude eta iraila hasieran asmoa da ingurumen batzordea deitzea, ingurumen eta landa garapenari dagoen batzordea deitzea, eta hor gai hau ikutuko da, eta horrean horiak hartzen duen hasierako denak. Eta batez ere iruditzen zaigu landagunetatua konponduko gain duke, zestua gareko handukela, laro dira eta oso gertu gabiltzea eta 8 eta 9. Iruditzen zaigu aldaketa horiekin, landagunetako horiak konponduko dalitz, gobeinakenak Gipuzkoako goiko oskirina gaita egin abitze duten herriekin parekatutak ditu dutenak uste egin behar dugula. Orduan, usteetok egin da, Azteko, 2006an erabaki hori hartu zenean, Carmelo udalakoetan, bere kriterioak eta bere aukerak izango isik, akaso, begia, mantentzeko, eredotan, bere garaiak betatzen bezala, bai? Nik ditenagatik, azpitiko gehiagin eskutik joan da kontenedoren bilketa horren alde, horregatik eskua horren alde, eskuan zela printzin, eta azpitilak botan zen. Galerarek, gero batzordean ere, jakin da bereztia gara, gaitzak onak izanaren tendentzia eta homogenizatzea eta optimizatzea kursuak mankomunitateak ez dakitzen batean joperatu bezala. Hortia, zin da, zurkan. Ze, herrik akarra dek, herrikako sistema honekin ordenak, eta zin zuen... Mankomunitatean, egitea dugulatiko mankomunitatean eta Gipuzkoan ere industria bakarra sistema dagoena. Baria beste eremu batzuk sistema funtzionatzen dutenak, baina zestuan sistema jarri zen beste leku batea monitore ikusi gure egokitzako salako. Orduan, gure zalantza gure da betikoa, ez? Demostrauta guretzako jarraipen ibizta egin. Zik, zin da dagoena, azpitiko eta xutiko portzentajeak. Nun da? Azpitik horrela betikoa, ez da? Nik ere mankomunitatean datuak hain digu, hain ezberdinak atxuski, hain funtzionatu kaskarra batek uste egon egitea eskatzea gehitxu izan gero baina. Ze portzentajeak ez da? Claro, portzentajeak da, daude bi gauza. Bat da, gaika zenbat biltzen da. Hori egia da, gaika zenbat biltzen da, oso ez da, hor portzentaia ateatzen da. Hau da, herri honetan jaso degun hondakin guztien artean eguneko 70% gaika bildu dugu. Hori da bat, eta normalean publiko egiten dena hori da. Horrek jo dauka, bildu da guzti hori prozesatu ostian, gaika bildu da, baina horrek ez du esan nahi, gaika bildu dana ondo da hori. Eta lehen esan dut, gertatzen da, ontzi harinek dagokionean, ontzi harineak bildu eta ontzi harin guzti horiek dauden lekuan lagina atea eta eguneko bostein propioa baldin bada, hau da ontzi harinekin batea, organiko baldin bada, eguneko bostein baldin bada, hori ja ezin da prozesatu. Hori gaur egunean, bako da TMN planta batea, eta baina hori ja
ezin da gure iritziz bintzat konseilatu gaika ondo bildutako kopuru bezala. Orduan, claro, hor, esan berreu, datu batzuk ez dira errealak. Errealak izan daitezke gaika bildu dalako. Eske gaika biltzetik, gaika biltzea alta ondila da. Orduan, eta aitortu behar dugu, gure iritziz ere, mankomunidadiek eta abarrek askotan jartzen ikusten datuak, gezurrak ez dira, baina eske, egin oso ere... Igual makillatuta dut unertuta daude, Orduan, igual makillatuta baino gero nik izango nuke ez dela pelikula bana kontatzen. Claro. Bueno, beste kaso da, cada un bat, horretan lan egiten dira, eta esan zidan, bueno, batzutan, gauza, gaur egun, errefusariena, bai? Otxetara bukatzen du. Zergatik? Bueno, badago tarte bat, autobatxetzeko, biziklatzeko, baina, ondun, erreziklatzen duen enpresa, konturatu egin behar dut, cuando estoy perdiendo dinero. Hau, biziklatan da, eta hori errefusa da. Orduan, hori getxan badu naiz da, bueno, longean etxako, baina etxiko da, une bat, hori dena, hotxan gara badu, bai, orduan, nire tekina, handiago izango dira. Gure lana da, nire lagunaren iritziz, no? Egoera hori bultzatzea, gero eta gehiago, errefusa gutxiago esortzeko, Hori firmatzeko. Hori da joera. Naiz eta, bueno, errefusa da, baina esatuko. Zako. Eta gero bestia da, hau ikutu. Eta gero garestiana, gero beti da ez, eta hor dago kontua. Sistema hona baldin bada, garestia ere, normalean gauza hona beti garestia hori izatea. Eskorak ez du esan nahi doitu inberdanek. Gu guzti hori da baina batean, sistema hau eta konparatuta, porque etxan alde hondik, edukiontzi kontrolatu bidez jarritako sistemakin alderatuta, eta horrekin kontu bat zen, inbertsio bat hemen berko litzakela, eta esan nahi edukiontzi guzti hori egon bat edukiontzi hori bertzean da, eta nik eguzte, pixkat egin zen ere itzin izan dugu, bai, gotakin, eta Tomasekin da, eta azkenien ere, ekonomikokide kontua etzia da. Hobeto ateratzen eduki ontzien sistema jarrita, ez? Eta nik uste beste arrazoietako bat esaldatzea dena hori izan zara. Eta gero kontu honekin, daukaguna hori da. Sistema garestia da, sistema ona dago. Kontua da, sistema honek eman lezakeen guztile notetik igual urrungo dela. Eta gero helburu horrek izan behar du. Sistema honek askoz gero eman bezake, eta ondo joan behar du, sistema ondoitu behar sistema du. Eta gero, herri batzuk badia adibidez, gauztuan errefusa, astero biltzen jarraitzen da. Eta gila da, erabaki ezin dira bat bestean dekretu zakuta. Hemen digorra, badia herri batzuk, amabostian, zestuan jarian bila badia, amabostian jasotzen duenak, eta arzi gara. Usurbilen egiz, amabostian jasotzen da errefusa. Horrek esan nahi du, hemen, aztian bez, kilometro aurreztuko dituzten, eta hori egual, urraz bat eman derko dana. Bere arazo izan ditzake, ondik iztak nik uste hori eman behar da. Eman behar da, eta gila da, jendiekin itzegin da, batez ere erregunean, osutakoak ze kontua da, baina erregunean nik uste bakoitzak ebaki hori ondona, amamostien errefusa bildutaren nik uste nahiko izan ditzakela. Ose, baki hori hartu horretik, baina da, pixka bat, zukaldera nahi. Eta horrekin ja, doitu dugu duko. Gero beste aukera batzuk daude, hori deri, pixka bat, arriskutsuak ez lehen komentatu duguna. Mankomunetik izan zaigu, batez ere zestuan, ontziarinen bilketa ona da. Inpropilioak egiteia, beste bilketa batzutan. Ontziarinena nahiko ona da. Oda, jendeak ontziarinak botatzen jonean zehara, ondo botatzen ditu. Refusa botatzen honean, ez, horreagian refusa botatzen honean, berzekla garaiak eratzen dira. Eta zestu gona da, Kanada momentuan zuzentzea da. Momentuan, korrekzioko margen handia da, zestuko bilketa sistemaren biltzaile behiek zuzentzeogelako, ez? Eta horrekin esan nahi dut, aztertu igualde ontziarinen bilketa eduki ontzi bidez jartzea, horre bakar ez kontua, merketuko litzake, bide batez, karga lateraleko kamiona askitiko bilketa sistemaken batera egingo dukelako, baina espazioa, beste kontenore pila bat jarriko dituzke, gure espazio publikotan. Kalkulatu izan nahi dela, hori tamarrat edukin ontzi guztira, igual ez da impacto honi ere, oen
aztertu beharrekoa da. Oin egila da, horrekin edukiontzien gastua, gastua inbertsioen beharko litzake, eta horrekin agian gero aurreztuko duke. Oin, da aztertzeko,